Naigabean edo oroitarria eskuarekin ukitu nuen eta gaia probatzeko zenak eraginda, betiko itura, atz koskoekin kolpetxo bat eman nion. Latorri hotsa izan altzen. Beste kaskatako txiki bat eman nion badaezpada ere, eta bai, monumentua txapa edo latorriz eginda zegoen, barrendikutsa, harritu egin nintzen. Beste hilobi batera joan nintzen, marmol gris ilun itxurakoa, elegantea. Honi ere kolpetxoa eman nion, eta latorri hotsa, lehorra, zartakin zarrarena itzuli zidan. Beste hainbatekin ere egin nuen, eta ia denetan emaitza bera, latorrizko monumentu hutsak ziren. Orduan ohartu nintzen, inguru haietan ez nuela marmoldegi edo argindegirik ikusi. Seguruenik, galdaragintza bizkorra izango zen Brooklyn auzoan, edo bestela, ekoizpen industrialerako estatu batuarren gaitasuna ezagututa, ehorztetxeek katalogoz ere salduko zituzten hilobiak. Akaso, hildakoaren airei beherapenak ere eskainiko zizkieten hurrengo hilobiak behar zirenean berandu bitez, zailtzaile berari erosteko konpromisoa hartzen bazuten. Auskalo, hilobi batean geranio lore naturala ikusi nuen, eta ondoan hildakoaren ganako amodioa adierazteko bihotz zuri bat, kasetan doazen produktuak babesteko erabiltzen den porespan materiala zegina, plastikozko zugalda batzoi lotuta. Maitalea hortere izanen zen, edo zuhur zamarra. Egiazko marmolezko monumentu bakan batzuk ere topatu nituen, baina inpresio handiena eman zidanten hilobiak bi izan ziren. Elkarren gandik hurbil, 45. blokean, ehorztoki gutxi zeuden aldean. Ez dakit zergatik. Hobia markatzeko batak pinu egur ilun eta atseginez, eta besteak iturgintzako hodi simple eta pintatu gabez egindako gurutzeak zeuzkaten soilik. Inri ere jartzen zuen, baina izenik ez. Zirrara batek gurutzatu ninduen. Horietako bat, edo antzeko beste bat, Josebaren abalitz. Nola aurkitu izenik gabe. Denbora handia eman nuen oraindik hilerrian. Ordua joan ziren. Gorputza ostu egin zitzaidan azaroko haize mehearekin. Gozea oihukari zen, baina inon ez nuen topatu Joseba teileria jartzen zuen hilobirik. Noizbait, Manhattanera itzultzeko erabaki hartu nuen. Kanporantz nindoala, berriz atzera begiratu eta pentsatu nuen, hilerrian ez egola ia bizitearirik, astelehena zelako agian. Langileak hilobietan barrena ibiliko ziren. Brooklyndik metroan entorrela gogo eta egin nuen. Josebaren heriotza gertatu eta 30 urte beranduago, mende berrian sartuta, oraindik badira euskal iheslariak, maiz berriak, eta hoietako batzuk atzerrian hil litezke, hiltzen diren modura. Izena bizenak, data eta jaioterria idatzita dauzkan hilobia, lauburuz izelatua duena, eta egiazko harriz egindakoa jarriko aldiete behintzat. Tristurak jo ninduen, gozea ere izango zen. New York 2002, Bilbo 2003.